Think Future Talent antolatu dugu ikerlanetik, azkenian talento teknologikoarekin erronka handi bat daukogu, garatu behar dugu talentu hori, eta ikerlanetik gure ekarpena inizen dugu, ez? Ikerlanek apustu handi bat dauko Harrobian alde, 100 gora ikasle daukogu, gurekin formatzen, horretatik 40 bat inguru doktorautza egiten, gainontzekoak edo gradua edo masterra, eta guretako kolektibo oso garrantzitsua da, etorkizuneko gure ikerlariak die, eta inbertsio fuerte bat egiten dugu urtero 1,5 milioi eurotakoa. Ikerlanek unibertsitateko ikaslei eskaintzen dutena da entorno bat, inguru bat, euren garapen profesionala aurrera eramateko, euren ikasketak amaitzeko lehenengo, eta gero teknologia desberdinetan espezializatzeko. Oinarri sendo bat moduan, gero karrera profesional sendo bat eukiteko ikerketan munduan edo teknologiaren munduan orokorrean.